Marcelin Munol naiz, Paueko eta Aturrialdeko Unibertsitateko erakaslea, Euskal Filologia sailean. Eta ni Gidor Bilbao, EHUko irakaslea, Monumenta Linguae Basconum ikerketa taldeko kidea. Aurkeztuko dugu Lazarraga Eskuizkribuaren edizioa eta azterketa liburua. Gurekin batera ikerketa lan honetan, 15 urteko lan honetan parte hartu dute Julen Manterolak, Joseba Lakarrak, Blanca Urgelek eta Ricardo Gomezek. Urte horietan aztertu eta editatu dugu Lazarraga Eskuizkribua. Zergatik da Lazarraga Eskuizkribua importantea? 16. mendearen amaierako Arabako euskararen lekukotza eskaintzen digulako eskuizkribu horretan. Eta bi parte nagusi ditu, batean prosako literaturlan bat, eta bigarrena kantu eta poesiaren bilduma. Horrekin, bi liburuki atera ditugu. Lehenbiziko liburukian, Lazarragaren biziari buruzko oharrak eskaintzen dira eta haren obraren deskribapen labur bat ere bai. Eta bigarren liburukian aldiz osoki edizioari eskainia zaio eta bi edizio mota landu ditugu, alde batetik edizio erdi paleografikoa, erran abeita testua bere jatorrizko grafian agertzen dela, zonbait bereziki puntuazioa pixka bat moldaturik, egokiturik. Eta bestetik testua gaur egungo grafian emana, bi irakurle mota izan ditugulako gogoan, alde batetik filologoak edo berezilariak, eta bestetik publiko zabalagoa. Testuarekin batean, testu bakotsaren aintzinean sarreraino bat eskaini dugu, testuaren hobeki erreskiago ulertzeko giltzak emateko, eta ohar argigarriak ere eskaini ditugu testuan zehar.